Adixatzagur eta gaur hasteko gure hizkuntza ondarea eta aniztasuna aipatu nahi ditugu hemen Baionaldean. C'est parti. Pichu pachu, la pasem! Korrikaren gizan, La Pazem gaskoinen mintzaira sustatzeko. Apirilaren 30etik maiatzaren 9 arte, La Pazem gaskoieraren aldeko laugarren lasterkaldia ospatuko da. 2000 kilometro, taberritasuna biziki handia, lehen aldikoz Baionan barna ibiliko da, eta maiatzaren 9an, herri-urrats bezperan, Angelun bururatuko da. Molde atsegina, gogoratzeko gaskoiera Baionako hizkuntz ofiziala izan zela erdiaruan, eta 1000 urtez ekarpen handia egin diola gure lurraldeari. Gainerat aurten Baionako Gaskoi Akademiak 100 urte betetzen ditu. Korrikan parte hartzeko ohitura duten euskaltzale batzuek diote, prest direla, La Pazem lasterkaldirat joateko ere. Bai, berba ez, momentuz ez dugu mintzatu hori buruz, baina posible da bai. Ez nakien, nintzena horren jakinean, baina gogoetatuko dut, zendako ez. Egia da La Pazemek ukantzuela hastapenetik horrikaren laguntza, eta egia hemen Baionan normala da, biek izan dezaten La Pazemek eta korrikak beren lekoa, korrikak bidea erakutsi du, La Pazemek segitzen du joaintzina. Elkargoaren izenean egiten dugu korrika, eta elkargoak baititu bi ardurak, bai gaskoinarena baita eskorarena. La Pazem ere maiatza hastapenean eginen dugu, berdin-berdina. Angelun eta ozera inen ez bazin trompatzen, bietan. Baionak historikoki 3 hizkuntza baditu, frantsesa, euskara eta kaskoina, eta 3 hizkuntza horiek elkarrekin bizi dira aspaldi danik, eta beraz garrantzitsua da kaskoina ere sustengatzea. Ikusiko berdintzerako ez, Aste honetan ohartu naiz La Pazem Angelun bukatzen zela, eta pentsatu dut zergatik ez joan ere, bai. Hori ere sustengatuko duzu? Bistan da bai, etzan izanen gara. Uste dut garantzitsua dela. Euskaltzale ontzat, euskaldun ontzat, badakigu aniztasuna dela aberastasuna, eta gehiago hizkuntza bizi, gehiago hizkuntza ikasi, eta idekiago daukagu gure espiritua eta gure jarrera egiteko gaitasuna. La Pazem antolatzen dutenek laguntzaileak eta parte hartzaileak bilatzen dituzte lekukoa eramateko, Baionan eta Angelun barna, xehetasun guztiak beren webgunean daude. Quelle opportunità d'avere La Pazem qui arrive, d'estar dans la défense de la langue, que ens deixa també esperar de veure dans la zanada a Vienne. Ne sabem pas quan, mais que esperam sus anglais l'any que vin, sus Baioun on essaye pas, la première apparition d'opcions bilingues. Qui permettent une visibilité des cultures de la nostra langue et che disent encore remut fiertat de poder abuchar la nostra langue et que n'aime pas sols berstat qu'il y a initiatives locales mesclar le sport et la culture et la langue qui fonctionne, qui est segure, voilà, donc qui est important qui existe. Berzalde Alain Iriar, Euskal Hirigune Elkargoaren president berriak ere, ez du baztertzen La Pazem lasterkaldian parte hartzea. Komitatzen banute eta zertako ez dakit kilometro bat eginen dutenez, baina nik pentsatzen dut ere aipatu ditut bai eskora eta kaskoina. Kaskoina eskora beno landia goan da, dudarik gabe, ez da guti entzuten da, mena badira aktore atzu entzina eneman nahi dutena eta aktore horiekin behar dugu egin eta entzinatu. Gure lenguaiak dira, hemengoak, jindira, gu haino, eta guk dugun responsabilitatea da bizik atxikitzea eta azkartzea al barimadu. Eta kaskoinak ere badu lekua, eta eskolari lotzen dut, eta horiek behar dute leku bat frantsesain ondoan dudarik gabe. Frantsesak badu bere lekua, beste biek ez dute aski indar, azkartzeko berez ordean lagundu behar ditugu.
La Pazem gaskoinen korrika, laugarren aldikotz, apirilaren 30 goiti, LCA Angelun izanen da maiatzaren 9 arratsean. Batera plataformak Euskal Hirigune elkargo berriari estatus bereziko lurralde kolektiboaren alde lanean buru belarri eta lehen bailen jartzeko eskatu dio. Beraz konkretuki eskatzen dugu hautetsi bat izendatzea ofizialki gai horren ardura ukanen duela. Galdetzen dugu lan talde bat sortzea hortan gai hortan dedikatua. Galdetzen dugu baliabideak ezartzea animazio hortan, bai baliabide teknikoak, bai diru baliabideak, bai langilean implikazioa ere, eta azkenik galdetzen diegu ere ikerketa juridiko eta tekniko bat bultzatzea, kabinete baten bidez. Hor badira 4 neurri beharrezkoak eta mandatu hastapenetik hartzen bat dituzte, aukera ez dugu galduko. 2017an elkargoa sortu izana benetan positiboa izan dela diote, baina jada hankamotz geratu dela, eta egun Frantzian dagoen momentu historikoa baliatu behar dela uste dute. Hor egun Parisan dena ez da baideak eta desentralizazio gaia hor dute, lurralde kolektibitate berriak sortzen ari dira eskuinta esker, uraz handiko eremuetan bereziki, baina metropolioan ere, Pariseko hiria, Korsika, Aljazia, denak ez da baidagarri dira. Gaur egun eredu bakarra, nun herri elkargo bat bilakatu den estatus bereziko lurralde kolektibitate, Lyongo metropolioa da. Eta alde hortaik, alde juridiko aldetik, badugu eredu bat, jadanik baliatua dena, eta parte handiz erantzuten duena herri elkargo batetik oinarritzen den aldarrikapen batetarat. Horregatik, Lyongo metropolioko egoera hori urbildik segitzen dugu, baina beste eskualdetan egiten denak erakusten digu, horiek egiten direla zinez lurraldearen arabera. Aljazian ematen duten eztabaida, lotua da Aljaziako historioari, Aljaziako antolaketari, Aljaziako beharrai. Guk ere, badugu beraz oinarri juridiko bat Lyongo metropolioarena, baina gure aldarrikapena eraiki beharko dugu gure beharretatik, lurralde unen berezitasunetaik, eta hortan badugu zer egan. Kanpainan egindako galdeketan 257 hautagai galdezkatu zituzten gai honen inguruan eta gehiengo zabala oso alde agertu zela diote. Edozein moduz ekimen hau gauzatzeko erakunden eta gizarte aktibazioaren elkarlanetik soilik ikusten dute posible eta maiatzaren 9 egingo duten batzar nagusian hasi nahi dute aktibazio hori. Eta emankizun hau bururatzeko musika pixka bat orain, Euskal Herria Zuzienean festivalarekin, hurbiltzen ari zaigunez antolatzaileek aurtengo programaren berri eman dute begira. EHZ Festivalak programazioa osatzen jarraitzen du eta ekainaren 26tik 28ra Arberatze Zilekoan izanen diren artista berriak iragarri ditu. Txingilikaren eta orain zer karrikako ikusgarri berria, Space Mukaki dantza talde mitikoa, Anestesia, Ixabe, Niko Etxarte eta Papa edota RTZ kolektiboa, besteak beste. Bistan dena hitzaldiak, euskararen eta adimen artifizialaren arteko harremana, lodifobia, laborantza eta transidentitatea hainbat izlariren eskutik. 3 eguneko bonoa 53 eurotan eskuragarri eta maiatzetik goiti egunez eguneko sarrerak jarriko dira salgai. 30. urteurreneko ekitaldi berezia ere antolatuko dute iganderako Arberatzeko pentzean. Adi jarraituko ditugu beraz berri guztiak. Gaurkoan Space Mukakirekin amaituko dugu ikusentzuleok izanuntza!